Herri hau aurrera doa. Eta kontuan dauzkagu elkarrekin ematen ditugun aurrera pauso hauek. Denon artean gizarte hobe bat eraiki nahi dugu. Erronka iradokitzaile batzuei eman nahi diegu aurre. Horrexegatik entzuten dizuegu eta hartzen zaituztegu kontuan mundu berri aldakorrau diseinatzeko orduan. Pertsonei eskumen handiagoa eman nahi diegu beren iritziak azaldu eta erabakiak hartu ahal izan ditzaten Jaurlaritzaren ekintzetan. Denok eta bakoitza partaide senti gaitezen exekutiboaren politiketan. Eta nor egokiago herritarra baino, geure ingurunean gertatzen denaren gaineko iritziak eta ideiak emateko. Lehenbiziko aldiz, herri honen etorkizunaren eragile gisa jokatuko duzue. Hori dela eta erreminta bat sortu dugu. Webgune bat. Horretarako eta askoz gehiagorako balioko duena. Bere izena, Irekia. Hemen aurkezten dizuegun ekimen honekin, Euskal Administrazioa herritarrengana hurbildu nahi dugu. Zuen txanda da beraz. Nola egin azalduko dizuegu. Informazio zuzena eta bapatekoa eskainiko dizuegu. Garatu beharreko politiken berri jakingo duzue. Proposamenak, asmoak, legeak, neurriak eta planak herritarrei aurkeztuko zaizkie onartuak izan aurretik. Horrela, berauen elaborazioan parte hartu eta informazioa filtrorik gabe eskuratu ahal izango duzue. Administrazioa jadanik ez da izango katramila ulertezinetan ahasi bat. Garden izan nahi dugu. Ideia berriak proposatuz parte har dezazuen nahi dugu. Zuek ere exekutiboaren parte izatea. Webgunearen bitartez adierazi ahal izango duzu garrantzitsua deritzozuna erreforma edo jarduketa berriei ekiterakoan. Erreminta honek protagonismoa ematen du eta maneiatzeko erraza da. Zuen ardura garrantzitsua da egiten dugunari buruz gogo eta eginarazteko. Gizarte zuzenago bat eraikitzeko. Hemen iritzi eta iradokizun guztiak abitzen dira. Eginkizun hau lankidetzakoa da eta lankidetzan jardungo dugu. Zure proposamenak eta gure proposamenak izango dira denon artean eginak direlako. Ekarpenek eta irizpideek orientatuko dute Jaurlaritza. Entzute aktiboa praktikatuko dugu. Adi beti ere herritarren iruzkinei, zuen premiei. Dena era azkar, erraz eta individualizatuan egiten da. Exekutiboaren eta herritarraren arteko elkarreragin positibo baten bitartez. Niri bizikletan ibiltzea gustatzen zait. Nire herrialdea iraunkorrago izateko proposamenak nola egin ditzakedan jakin nahi nuke. Webguneko atal honetan aurkituko duzue gurekin harremanetan jartzeko modua. Ikusten duzuen bezala formula daitezke Eusko Jaurlaritzaren eskumeneko diren arloetako galdera eta iradokizun guztiak. Eta hori Irekia webgunearen bitartez egiten da. Hemendik abiaturik jarduketa protokolo bat aktibatuko dugu elkarrizketa eta eztabaidarako. Galdera eta erantzun guztiak erabaki politikoak hartzen dituzten Jaurlaritzako pertsona guztiengana iristea nahi dugu. Berauen azterketa eta balorazioa egin dezaten. Erantzuten duena da erabakiak hartzen dituena. ¿Y podría opinar sobre las cosas que afectarán el futuro de mi nieto? ¿Y cómo puedo hacerles llegar al gobierno mis propuestas? Irekia webgunean ikusten denez, era honetan iristen zaizkigu herritarren ekarpenak. Izan daiteke harturiko erabakien informazioari buruz egiten dituzuen iruzkinen bitartez. Zure proposamenen edo gure proposamenen bitartez, edota sare sozialen bitartez. Jaurlaritza prest dago elkarrizketarako. ¿Y cómo sé que lo que yo proponga va a llegar a la persona que tiene que resolver mis dudas? Zuen galderen erantzunak ikus daitezke Irekia webguneko atal honetan. Nola erantzuten diegun ideia edo irizpide hauei eta nola helarazten ditugun dagokionaren baitara. Irekiak lehen analisi bat egiten du. Herritarren proposamenen hautaketa bat egiten da, segimentu bat egiten zaie, eta dagokien sail guztien arteko koordinazio bat ezartzen da, behin betiko erantzuna emateko gai horretan eskumena daukan pertsonaren gana iritsi arte.
Eta honen arabera, Eusko Jaurlaritzari esan aldiot zer den ona nire herriarentzat eta berak erantzungo dit, eta laguntzen planean parte hartu ahal esango dut? Bai, noski. Eta gainera irekia beti ere eguneratuz joango da. Eta agenda baliagarria izango da herritarrentzat, ekitaldi, jazoera, egintza, argitalpen, kanpaina eta abarri buruzko informazioarekin, eskaera guztiei erantzun ahal izateko. Parte hartu nahi dugu. Horrexegatik eskatzen dugu zuen partaidetza. Herri honekin batera ibili eta aurrera egiteko. Eta zuen taupadak hurbiletik sumatzeko. Jaurlaritzak zurekin hitz egingo du. Kaixo eta ongi etorriak Irekiara. Aldaketa handien garaian bizi gara, eta orain ez dira baliagarriak euren barnean ixten diren gobernuak. Herritarrengandik urruti bizi direnak. 21. mendeak irekiera gardentasuna eta interakzioa eskatzen dizkigu. Eta horregatik, gobernu irekia nahi dugu eta ez bakarrik gizartearen eskakizunak entzuteko edota hauetaz arduratzeko. Baita ere, herritarra administrazioan integratu dadin eta erabakiak hartzeko garaian parte hartu dezan. Oztopoak ezabatuz, bere zeregin eta arduretako gaietan parte hartuz. Horretarako guztirako irekia tresnaren bidez ekiten diogu asmo handiko prozesu honi. Eta hori dela eta bertan murgiltzera eta bere potentzialtasunak ahalik eta gehien profitatu dizazuen animatzen zaituzte. Ziur nago elkarrekin gobernatu ahal izango dugula, izan ere elkarrekin eraiki behar dugu etorkizuneko Euskadi.